Mira, ves, casi no veo, ¿no ves? A ver, mesedez, orain aipatuko ditudan zenbakiak pasa zaitezte idazkaritzatik. Atención a estos números de dorsales. Pasad cuando se os nombre por secretaría. Dorsal 1397, 1400, 1401 y 1429. Berriro diot. Dorsales 1397, 1400, 1401 y 1429. Pasad por secretaría. 36 eran los chicos y han hecho 2 series. Estas serán 2 series también. ¿Cuál es la noticia y cuál es la de Gasto? Bueno, ya la veré, ¿no? Cada primero, ¿no? Sí. En la primera vuelta la verás. Ya sé quién es. Ya ha salido mal. Mira dónde está ya. Las putas allá atrás. Bueno, herriak hemendik goaz. 56 dira danetara puntatu direna, 23 hemen izango dira. Egaiar! Aurrezio! Amaiur Errazkin, Haurtzarri Kastolakoa lehenengo tokian. Oiartzu Arban, lasterketa buru. Oiartzu bat ez dira, Oiartzu. Pues no veo nada, macho. Ya lo veo. Mira, me van las dos cosas. No tiene ninguna ni moto. Y la gaceta está bien, pues... Amaiur Errazkin lehenengo tokian, bigarren Ane Etxebeste Haurtzaro, eta Jone Lizaso hirugarren tokian Tximbudik. Jone Lizaso Tximbudik Kastolakoa hirugarren tokian, eta laugarren Ilar Ibarguren Orereta. Hirugarren tokirako borrokan, beti jaun da jabe lehenengo tokian Amaiur Errazkin Haurtzaro Kastolakoa, bigarren tokian Ane Etxebeste baita ere Haurtzarokoa, bilak taldekideak dira. Amaiur Errazkin eta Ane Etxebeste Haurtzarokoak. Eta oantxe esaten ziguten tabernan ja gauzak bukatzen ari dela. Tortilla bukatu da. Bakarrik gelditzen da txorixo pixkat eta gutxi eta lomoa. Beraz, norbaitek asmoa baldin badu muitide dira gabe geldituko da. Bai? Oso goxoa hemen dago. Espero dut bukatzen dagoen tabernako gogoratzea. Batzutaz. Agustín, comemos un choricico para loco. Bueno, bamentze dugu lehenengo zaiontako Amaiur Errazkin Haurtzaro Kastolakoa nagusutasun osoz lehenengo tokian. Bigarrenean bere taldekidea Ane Etxebeste Haurtzarokoa ere. Eman, Iar, eman! Gehiago, Iar, gehiago! Orereta. Laugarren berez Ainara Legaz. Bere atzetikan La otra no le he cogido. Jone Lizaso,
Txingari Kastolako